1989 urtean plazaratu zen lehenbiziko Zekaia aldizkaria, Euskal Herriko Unibertsitateko zientzialari batzuek bultzatuta. Guztiz proiektu originala izan zen, ez baitzegoen euskaraz zientzia eta teknologia zabaltzeko goi mailako divulgazio aldizkaririk. Orduko helburuak gaur egungoak dira. Zientzian eta teknologian izandako aurrerapenak euskaraz aurkeztea eta irakasleen zein ikasleen materialak osatzea. Eta zientziaren eta teknologiaren esparruetan euskararen estandarizazioan sor daitezkeen arazo linguistikoak konpontzen lagundu. 1989 urtean, Jacinto Iturbek bultzatuta eta Martxelen Zuntza buruzela, Ekaia aldizkariaren lehenengo aleak argitaratzen hasi ginen. Garai hartan jorratzen ziren arloak, naturzientziak, zientzia zehatzak eta teknologia ziren. Hasierako pausuak ez ziren errazak izan, eta bi ale argitaratu ostean, 1991an eten egin zen Ekaiaren ekoizpena. 4 urte geroago, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle gazte eta gogotsu batzuek berriro ekin zioten proiektuari. Eta, bigarren aldi honetan, zientzietako, arlo guztietako eta teknologiako artikuluak argitaratzen hasi ginen. Garapen teknologikoak aldizkariaren digitalizazioa ekarri zuen, eta ale fisikoaz gainera, artikuluen argitalpen digitalari ekin genion. 2010 urtean, aldizkariaren irudia eta diseinua aldatu genuen. Euskarazko argitalpen zientifikoetan interesa igozela ikusita, urtean behin gaizeaz bati buruzko ale berezi bat argitaratzen hasi ginen. Hazkuntzaren eraginez, aldizkariaren lantalde editoriala ere handitu zen. 40 pertsona baino gehiago dira talde horretako partaide. Teknologia berriek beste hobekuntza batzuk ere eskaini zituzten, eta 2015tik aldizkariko artikulu guztiei doi bat ezartzen zaie, bilaketa eta identifikazio digitala hobetu nahian. 2016 urtean lehenengo kanalak ireki ziren sare sozialetan, eta harreman eta kolaborazio askotarikoak egiteari ekin zitzaio. Euskadi Irratiko Ekosfera eta Norteko Ferrokarrila irratsaioekin eta Zientzia Kaiera blog zientifikoarekin. Eta parte hartzen hasi ginen kongresu, mahai inguru eta formakuntza ikastaroetan. Iaz, Ekaia aldizkariak Kafe Lujar merezimendu saria lortu zuen divulgazioari eta euskarari egindako ekarpenagatik. Eta aukera paregabe hori aprobetxatuz, aldizkariari itxura berri bat ematea pentsatu dugu. 30 urteko ibilbide honetan, 34 ale arrunt plazaratu dira, 6 ale berezi, 500 artikulu baino gehiago, eta aurrera jarraitu nahi dugu. Euskarazko goi mailako divulgazio zientifiko teknikoaren etorkizuna gure esku dago.